Bueno, arte munduan gustua sentitzen da bat, pertsona bat arte munduan, bai. Eozin, plastika eta, bai. Bueno, ni uste izendatu zuenen babesteko basarriak, orduan ezautu non, bai. Bueno, papera ni uste betidanik, zatik, nire auker rekuerdok eskolan nola ite ginen gaur, kasualidadea, koiarek eiteko papertxok ekarriet, eta ni hori eskolan ite nun. Eta gero, beti gustau zait, eskulanak, asignatura honena zan, etzako beti, hori ala da. Orduan, serio, guain da 4 bat urte eman zian oportunidadea Ormaiztiko kultur ematen dona. Han igartu, Aranburu, egin batzuen kulturretxea berritu, liburutegia eta hori dana. Da orduan, liburu pilo bat kendu batzuen, baztertuta zeudenak, eta esan zian, liburu hiekin egingo nun lan bat, ozeo zer, apaintzeko edifizio berrie. Da, proiektu bat prepaunon, presentau nun udaletxen, eta han hartu zuen, eta orduan egin nun proiektua ondina, eta oso guztua gelditu nintzen. Bai, ondik, gaina, 2 paretea ondik, eta muñekoa zuezautzen dezu pixkat, bai, hortxe. Kasualidadez ni uste, oso manejablea da, sobrantea dau, oso errez eskuratzen den, eta gaina, aukera daukezu, liburuk askotan konturatzen bazea ez da bakarri kontenido baizik, egero batzu darein da, kriston loditasune, edo brillue, edo koloretasun, hor aukera handie dau. Ormaizin, edo udaletxe azpin egiten dute, asteartero egiten dut tailerrak.